Jesus da nire euskarri bakarra, nere bidearen oinarri sendoa. Dena erortzen denean nire inguruan, beragan aurkitzen dut biharko eguna. Bertan jarri baitut nere itxaropena, ez nau inoiz utziko. Bere hitza irmoa da eta ziurra, ez nau inoiz baztertuko, inoiz ez. Bere poza bizi da ekaitzaren erdian, bere bakea gelditzen da nire bihotzean. Borroka bakoitza berari utzi diezaioke, zintzo eta goxo baitzaitu. Nire bizitza arkaitzaren gainean eraiki du, ez nau inoiz utziko. Ez nau inoiz baztertuko, inoiz ez, inoiz ez. Ez da inoiz amor emango, ez da inoiz amor. Gaua maigabea dirudienean, eta nere indarrak aitzen direnean, bere eskuak jasotzen nau eta eusten dit, bere argia ez da inoiz itzaltzen. Esaioek etor daitezke, zalantzek eraso dezakete, baina nere harimak daki nora itzuli, utz egiten ez duen harengana. Denbora pasatzen da, urten aldaketak, baina bere hitzak berdin jarraitzen du. Oinarri honetan ainguratzen naiz, betirako hura da nene gaia. Nere bihotz arkaitzaren gainean jarri dut, ez nau inoiz utziko. Bere
urak asaldatzen dira, baina ni jarri ditut nere oinarria Kristo erregearen gainean.